Pirritx porrotx eta marimototx, amaren intxaurrak. Burumakur dabil, azken egunotan marimototx. Gaixo-gaixo dago Loreto, bere ama. Ama, ez dut nahi nire ondotik joan zaitezen. Nien ez joango zure ondotik, Maitea. Orduan, ez zara hilko? Nire gorputza bai. Nire gorputza itzaliko da. Baina nik ez zaitut sekula utziko bakarrik. Handik egun gutxira, itxi dira Loretoren begiak. Pirritx, porrotx, listo, hilda! Bihotz-bihotz esentitzen dut. Atxekabean lagun, marimotot. Zatoz, zatoz ona. Zer egingo dut nik orain amarik gabe. Lasai, Marimo. Orain, gu izango gara zure familia. Eta etxeko bat gehiago bihurtu da. Aiene, eta aurrekoak galdu dira. Lasai, Marimoza, eben daude. Luzeak eta zaiak izan dira aurrengo hilabeteak. Asko gogoratzen da, amarekin. Tarteka, mahai bueltan jarri eta bizkotxo goxoa janez, Loretoren pasadizoak kontatzen dituzte. Elkarrekin egiten dute, negar eta barri. Pentsatu dut zer egin amaren errautzekin. Intxaurrondo bat landatu eta antxe zabalduko ditugu. Zer iruditzen? Marimo ze ondo. Loreto, intxaurrondo. Denbora eta ingurukoen maitasuna izan ditu doluan lagun. Eta berriz ere, putzuetan salto egiteko gogoa piztu zaio. Hirugarren udazkenarekin batera, intxaurrondoak bere lehendabiziko intxaurra eman du. Ai! Oh, kontxoli de motri! Bete duzu itza, ama! Nirekin zaude! Tilintalan bihar jaia, eskolarik ez joango gara. Joango gara? Amaren intxaurrak jatera! Oi, oi! Bai goxoa, aurrerantzean, sabelean eramango zaitugu, Loreto. Eta bihotzean porrot. Eta bihotzean.